de mañana? ¿Para hoy? Para mañana. Hamburguesa. Pizza. Yo ensalada. Ponerse de acuerdo nunca fue tan fácil. Nuevos menús individuales de Telepizza. Lo que quieras, donde tú quieras. Bai, ala da, ez. Azkenean, gogoa geneukan etxean irabazteko, gure aurrenengo garaipena etxean, eta bueno, orain Bartzelonara goaz jolastera, badakigu oso zaila izango dela, baina, behintzat lehengoko garaipenarekin konfiantza pixka bat lortu dugu, eta posiko horregatik ganez. Bai, ala da, ez. Gaur bigarrengo lan saioa izan da, eta larun bateko partiduan pentsatzen ari gara, eta, badakigu oso zaila izango dela, baina gogoak dauzkagu ja, ez, iristeko. Bueno, taldea badaukagu, ez, azkenean lehengoko sentsazio positiboak atera behar ditugu han Bartzelonan ere bai, jakinez oso zaila izango dela eta beraiek gainera oso momentu honean datozte eta bueno, guk ahaleginduko gara hoberen egiten gauzak, ez.